lehen arrazoia eta desarrazoia armak ziren, egiaren kontra edo favore, edo gezurraren. Orain berriz egia eta gezurra armak dira. Ez dakit arrazoiaren edo desarrazoiaren kontra edo favore. Lege zaharreko Euskaldun prestu bati, inork esan balio inoiz, Euskaldun poeta batek gezurrarekin defendituko zuela arrazoia, esanen zuen lehenago apurtuko litzakeela munduaren ardatza alakorik gertatu baino. Olako egoera triste batera heldu gara laguna. Nik ez dakit jurgioteitza defenditu behar dudan edo jurgioteitzak ni defenditu behar nauen. Ez baitidate esan, norden, bietatik emazurtzago. Egia da, oteitzaren eskultura ez dala nik konprenitzen, baina ni eskolarik gabeko gizon bat naiz eta hori ez da arritzekoa. Baina jurgoteitzak nire poesia konprenituko du dudari gabe, gauza errezagorik ez inoiz gizonaren eskutikan atera. Jurgioteitzaren eskultura konprenitzeko bizta luzearen behar da, baina nire poesia konprenitzeko ez da behar belarri zorrotzen. Agian, arek listo entzat eskulpitzen zuelako eta nik tonto entzat eskribitzen dudalako.